Kaixo, ongi etorria, probabilitatearekin hasteko lehenengo gauza jakin behar duguna da zer den ausazko gertaera. Dado hau, bota aurretik jakin dezaket ze zenbaki aterako den? Ez, ezta? Botata gero jakingo dut zer atera den, baina bota aurretik ez. Horregatik deitzen da ausazko esperimentua. Ez dakigulako esperimentua egin arte zer aterako den. Izan daiteke kartekin edo beste mila gauzekin, ezta? Orduan, honi deitzen zaio botatzerakoan oinarrizko gertaera. Ausazko esperimentu batek izan ditzakeen emaitzaitako bakoitza. Dado bat dut. Askatzen baldin badut, lurrera eroriko da, ezta? Zenbat denbora behar du hemendik lurrera iristeko? Hori ez da ausaz gertatzen. Nik kalkulatu dezaket zenbat denbora pasako duen. Edo dadonen pisua kalkulatu dezaket, zenbat pisatzen duen, zein den bere masa, hori ere ez da ausaz. Nik jakin dezaket dalako bere pisua, bere denbora lurrera iristen. Dado honek zenbat oinarrizko gertaera ditu? 6, ezta? Gerta daiteke bat ateatzea, 2 ateatzea, 3, 4, 5 edo 6. Horiek dira oinarrizko gertaerak. Eta lagin espazioa, maiuskulaz idazten duguna, multzo bat da. Ze multzo? Oinarrizko gertaera guztien multzoa. Orduan, ze atera daitekela esan dugu? Batetik 6ra. Horrela idaziko genuke. Lagin espazioa guztia berdin. Erekitzen dut multzoa, eta hemen jartzen dut gertaera guztiak. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Dadoa botatzen dugunean, hauetako gertaera bat azalduko da. Eta ez dago besterik. Bestetik ditugu gertaera konposatuak. Zeintzu dira horiek? Gertaera bat baino gehiagoz osatuta dauden gertaerak. Adibidez bat jarriko dut. Eta izan daiteke zenbaki bikoitia ateratzea. Ze gertatzen da hemen? Atera daitekela 2, atera daiteke hemen dago bezala 4, edo atera daiteke 6, orduan 3 elementuz osatuta dago. 3 gertaera, oinarriz, ezta? 2, 4 eta 6. Honi deituko genioke gertaera konposatua. Eta azkenik dugu multzo hutsa. Multzo hutsa zer da? Elementurik ez dagoenean, bat definituko dizut, adibidez B, eta jarriko dut 7 ateratzea. Nik dadoa dut, botatzen dut, eta 7, hemen ez dago 7, daude batetik 6ra. Horrean jarri behar dut, ez dagoela elementurik. Hori nola idazten da? Jartzen du horrela, eta gero ikurra. Eta honekin amaituko genuke sarrera. Beste bat arte, agur.